jokatuko nuke, oraintxe bertan pasa den horrek ere, bere maitasun historiak izango ditula. Ez dago pertsonerik maitasun historiarik gabe. Horixe da nire teoria bintzat. Biologikoki ezinezkoa dela esatera ere ausartuko nintzateke. Pertsona guztiek bizi dute maitasuna. Honek ere izango du bere maitasun historia eman, seguru. Bai, honek ere bai. Askotan dena kontrolpean daukagula uste dugu, baina oso oker gaude. Gutxien espero duzunean, pla, eta historio berri bat hasten da, edo buka. Baina maitasun guztiak ez dira arroxak, klase guztietako daude. Ardoak bezala, gorria, beltza, txuria, zaharra, gaztea, gozoa, ozpina, erotzeko modua. Zuek ez dakit, baina nik begiratzen dudan tokira begiratuta ere, maitasuna besterik ez du somatzen. Hori bai, modu guztietakoa. Ona, txarra. Baina maitasuna azken finean. Bilete bat, espiral batekin markatuta. Jar dezaun martxan, eta jarraitu dezaun. Ea nora eramaten gaitu. Ointxe! Hombre, bazan garaia, makina puta honek zerbait eskatzeko behingoz! Bueno, zer? Lortutakoarekin zer berria barko duzu? Hotel, ez eberrezue, kainako bata o nola doa asuntua? Zer ez, etxea. Nola etxea? Bau gauze ospatuta. Ondo pasa gauen. Behintzat lan ematatetzen zaio, no zeo zer. Ez dakit ba. Hone berdona txortaldeola bota eta beste hostik utzi. Baina maialen hori parkulatzea, tontotuta da bileta. Bueno, harira joatearen. Lanbiden dagoen tipo batik kaina sartu behar dio dara, esan didate. Hauxe da, gure lomoa. Ez dauka itxura txarra. Hala ere, lanbideko bulego batean arrero xamarra, ez? Ez hori da kontua, ez da dira konturatu. Ikusiko duzu konturatzen baldin bada. Ez da. Tira, zuken berrezu, txedan eman da horreko goizean esaiozu oso ondo pasatzula, baina ez duzula zer serio nahi, novia lokazuna, hori que se, asmatu zer, horretarako gaitzen dizu. Hala ere, nik aurretik kobratzen dut, Ah. Berroita mar zerbitzu. Ondo da. Bale. Ara. Bai. Agur. Agur. Jo, bai. Nire dute goitzako horrelako. Teri, ez ez bale. Ez, Estela. Sorterik bai? Barkatu, Bai?
Bai, ni naiz? Bueno, orain pixkat okupatuta harrapatzen hauzu, baina... bai, azalduko naiz, bai, antxe izango naiz. Venga, bale, aguntz, aio. Eske lantxo baterako ditu diate. Lasai. Bueno, eta, zer esan nahi zenidan, hitza moztu dizut. Bueno, ez, hoxe, asuntoa oso komplikatuta daula, eta momentuz paperak bete besteik ez didate egin. Eta zertan aritzen zinen, ba? Ikastola batean klaseak ematen, bai, oen dela 3 hilabete arte, soinketako klaseak. Eta zer hartatu zen? Xeplan murrizketa eta ni eta beste laun kalean geratu. Aukeraren bat eman dizute, eskaintzaren bat egin, edo zerbait? Momentuz gauza gutxi. Jaurlaritzako zerrendetan ere izen eman du, baina soinketako irakasleak espezien extinción, omen gara. Nire antzera orduan, autonomo ibili naiz ezkenaldian, eta egoera honekin, imagina dezakezu. Baina, badakizu, pixu ordaindu behar, fakturak, egia esan, enabil oso ondo. Baina, bueno, zerbait aterako da. Bueno, nik 3 hilabete damakizkite laguntza kobratzen da azkenaldian kapritxo gutxi bakizu. Bakarrik bizi zara zu ere? Bai, bueno, hortxe piso txiki batean hor zentroan. Baina, konpartitua edo... Ez, oza, bakarrik ni, bakarrik de bakarrik. Tira, igual zerbait edukiko duzu egoitako, eta ni hemen zu entretenitzen. Eske hitz egiten hasten izenean irrati bat ematen dut. Bueno, elkar konsolatu beharko gara, ez da... Hitz egin bai, baina aurkeztu naiz, nerea naiz. Ruben. Aupa. Tira ba, hemen kontu kontari berandotu egin zait. Bai, nik erosketa batzuk egin behar dut horra arategian, eta... Nebe duzu hartu dezakegu kafetxo bat. Bale, barkatu aztu, denbora libre gehiagi daukat, eta ea lanen bat topatzen dudan laizter ze bestela. Ez, oza, bai, ondo, ondo iruditzen zeitela. Bai? Arratsaldean rekaudu pare bat egin eta 7 libre nago. Nahi baduzu hartu dezakegu kafetxo bat, edo paseo bat eman, edo afaldu, edo... Zure telefona emate bai azunik... Bai. 6 lau, 6 hiru, 1 lau, 1 7 9. Bueno, listo. Gero deituko izut. Bueno, idatzi egingo izut. Nahi baduzu eman zok zurea, eta... Ez da beharrezkoa. Nik idatziko izutela, seguro. Nahi duzun bezala. Bueno, joan egin beharra daukat. Nik bai. Gero arte orduan? Gero arte. Gero arte. Agur. Kristona gertatu zen. Kristona. Ona, txarra. Una, oso ona. Bata? Han biden. Lasai. Han neolaba. Neska bat izketan hasi zen. Eta ze hon edo desesperatu egiteko bat zen. Oso guapa eta jatorra. Dakit izketan hasi zen eta gauerako plana egin dugu. Ez galdetu nola gertatu nire zenteatu nahi. Tilor bat egin da zaude. Zer nahi zut, obea pixka berotu? Baina golfa. Bueno, baina dena den, merezitako eman da agur, Ez, keba, etzen neska horietako bat, hau, diferentea zen. Bai, diferentea. Nik gaur ez dala ezer gertatuko. Nik denbora damakit ezer egin gara, baina ez da ze pasatzen. Ez da pasek. Baina ze uste zu, tipa hori. Nobio hori ajuntela lanbidera. Ez mote, ez da lanbila ajun precisamente. Eraz, merezitako eman da atxera. Ez, hau oso neska interesgarria zen eta jatorra, bai, oso jatorra. Gazteak! Aitortxo, gure Rubenek ligatu egin omen du. No jodas. Bai, Bai, oso ona omen dago eta gainera, eta golfo da. Ze golfo? Jakin izatera nizuen ezer esango. Ruben, ni askotan ibili izan nahi solako golfa eta emakume mota horiekin. Eta zautu ditut, adinoak adien. Lehenengo somaja, no seke, baina behar duten atera eta gero desaketu egiten dute. Zin behar duzu, pasioan eraman ala. Eta zuk esan behar duzu niri zer egin behar dudan. Nik jakingo du zer egingo dudan ez da. Baina zure hobe beharrez hain naiz. Beira, nik ez dut ezagutzen baina. Esan nahi zu, nesko hori, zerri bat da, zerri bat. Asozio gure bukatzen da. Beira, Ruben.
ezin duzuela ibili. Bero pixka baten bidean bate zera kasu egin da, ja, maite bidu egiten zean. Baina, zein duzite klasea ez, Kau, justa zuzati ez dezu ipurtzulotik sartzen zure bizi ludopata eta putero hori. Nazazu pakean, jode! Puta dala, Ruben, puta! Guk ordaindu diogu. Ez genizun esan nahi, baina ez duzu beste erremediu ikutzi. Eta eskerra, bestela bihar hemendiz, ezkontza planakin sartuko zinen. Ane, egunkaria pasako, favorez. Bai. Sari, Zigor. Azkader. Zer moduz eguna? Onda. Bueno, beti bezala. Badakizu ez zaila gustatzen nire lanaz hitz egitea. Pelikula berriak ekarri ditut. Zuri beltzezkoak, Zigor. Noiz egingo dugu zeo zer elkarrekin? Lasai emakume, txeraldu besteik ez dut egin. Elkarrekin ikusiko dugu ekarri duan hauetako bat. Ikusiko duzu zein ondo. Baina uste duzuen naizela gogoratu segunden gaur? Behintzat gaur zeoz egingo genuela espero nuen. Baina nik... Bai. Berdin da. Afaria prestatzen hasiko naiz. Zigor! Nola nahi dituzu arrautzak? Zigor! Nola nahi dituzun arrautzak? Nonde montre zaude? Zer nahi duzu? Arrautzak? Nola nahi dituzun? Naziak. Azkenaldian ez garen beste elkarrekin egoten. Ze?
Norbait ezagutu duzu. Zertaz ari zara? Zu zara bakarra. Eta ez da inoiz zu bezalakorik existituko. Behintzat, noiz behinka elkarrekin aterako bagina. Hori badakizu. Bai, badakizu. Horentxe nator. Maia. Norbaitek ikusko zitu. Barka edazu, Amaia. Baina badakizu ezin zaituela inork ikusi. Enkargo batzuk egitera joan dut kalera. Baina zer ditzen gaur afari berezi bat prestatzen badugu. Nik ireantzak harriko dut. Banuen gogoa zerbait berezi egiteko. Ondo da. Zu joan lasai enkarguak egitera eta ni arduratuko naiz afariataz. Amaia? Oso ondo zaintzen du? Oso polite zara. Aldatzena. Zigor. Pentsatzen duzu etorkizunean. Zer? Etorkizunean? Ez duzu planik? Zuk bai, ala? Gaur familia bat ikusi dut pasiatzen. Ta egia esan umeak eukitzea gustatuko litzaidake. Faltan botatzen dut umeekin egotea. Ta
Pasiatzen ibiltzea eta bidaiatzea. Baina, hori egiten badugu gure arteko abokatuko da. Nik planek baditut, aurrezten ari naiz. Eta hemendik alde egingo dugun nozbait, inor ezagutzen ez gaitu lekuren batera. Zigor, zurekin eraman ninduzunetik enauzu ezertarako kontuan hartu. Oparitxo batek ere dizut. Ea gustako duzun? Zer nahi duzu? Eraman azaltu mendik urrun. Bai, nor da? Nor da? Barkatu, Zigor. Barkatu. Kaixo, miren. Egun hauetan egin ditudan gauza guztiak intentzio onenarekin egin ditut. Nahi nuen bakarra zugatik sentitzen dudana erakustea da. Baina ez dut asmatu. Ez da metodo berena izan barruan sentitzen dudana zuri jakinarazteko. Sentitzen dut zenbait momentutan lotsarazi bazaitut. Orain ulertzen duzu nik sentitzen nuena zuk eskatzen zeniedanean nire maitasuna erakusteko. Baina beno ez naiz horrekin hasiko. Orain badakizu zenbat maite zaitudan. Eta erakutsi dizut prest nagola edozer gauza egiteko zu pozik egoteko. Baina ideiak agortu zaizkit. Orain zure esku uzten dutena. Nik egin beharrekoa egin dut. Ezin dugu horrela jarraitu. Ezin dut horrela jarraitu. Sentitzen dut, baina hoberena ustea izango da. Ez alduzu ezer esango. Maite zaitut. Nola biziko nahi zu gabe? Ez duzu ikusten zenbat maite zaitudan? Begira, Joseba, berandu da eta joan beharra daukat. Bai, baina bakarrik esan nahi. Bai, Joseba, utzi. Egongo gara, bale?
Miren! Miren, maitia, emaidazu beste aukera bat, maite zaitut! Mesedez, emaidazu beste aukera bat. Ez. Begira, bihar goiz jeki behar naiz. Joan zaitez etxera. Ikusiko duzu, Miren. Nire esku dagoen guztia egingo dut konturatu zaitezen zenbateraino maite zaitudan. Zure musika. Egun denoi goizaldeko 8 eta 4 dira, badakizuek gaurkoan programa berezi bat daukagula martxan, Programa erromantiko hietarikoat. Beraz, hor bestalian zaudetenok animatzen hasi, barrukalde horiek astintzen hasteko momentua baita eta telefonoak zabal-zabalik ditugu. Zuen zai gaude, egun denoi. Bai, badirudi hor bestaldeko norbait animatu dela azkenean gaztearekin bat egitera. Bai, nor da? Bai, kaixo, Joseba naiz, Murdiakoa. Bai, lasai motel, barruan daukazun hori eskatzeko momentua baita. Mire, seguru nago entzuten ari zarela. Mesedez, aukera bat emaidazu, utzi erakusten zenbat maite zaitudan. Josebak Mireni eskainitako kantu bat, orain gaztean. Eixo, Miren Agirre? Bai, neu naiz. Zuretzako dira. Zuretzako? Bai, agur. Tipo jatorra dirudi. Zuriteak beti esaten du geldua dirudiela, baina nahi xalau iruditzen zen. Ezagutuko bazenu, ez zenuke hori esango. Zakizu zenbatetan nazkatu naizen azkeneko hilabetetan. Bai, a ber, entzuten da? Miren, ez dut arazonik jendearen aurrean nire maitasuna diazteko. Maite zaitu, Miren! Guazen, ama. Ez durla den hartu? Beri zait, guazen. Eskala, saituko zara? Ez. Eta ez duzu berarekin hitz egin behar? Ama, aski. All you need is love, na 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 na. All you need is... Bale, ja, erotu zara. Ez da unik nahi nuena, ez zara ezertaz enteratzen, ez da? Utz nazazu pakean. Niretzako paiazo negargarri bat besterik ez zara. Bai, paiazo bat naiz. Baina maite zaituen paiazoan naiz. Guazen, ama. Mire, jakin daiteke zer gertatzen zaizun? Joseba bere maitasuna erakusten ari da, besterik ez. Eta erakusteko modu bakarra hau alda. Neri lotxa pasaraziz, ama. Buruan hasita dauka, baina zurekin egon nahi du. Ez baduzu hori ulertzen, agian ez duzu Joseba merezi. Hori uste duzu? Orain zure esku uzten dut dena. Nik egin beharrekoa egin dut. Mesedez, pentsatu elkar pasa ditugun momentu honenetan erabaki bat hartu baino lehen. Musu bat, Joseba. Gutxi kostatu zaio beste bat aurkitzea. Bai. Zakit. Gertatu den guztiarekin ez nekien zer egin. Baina azkenean erabaki hartu dut. Bidaiak guzti honetaz ahazte lagunduko digu. Berak ere gaizki pasatu, pentsa. Bai, hasieran gaizki iruditzen zitzaidan. Baina ez du, gauzak horrelakoak dira eta nire moduan onartu behar, ezta? Denok egiten ditugu akatsak, eta haietatik ikasten dugu. Ez, ama utzi pakean. Badakizu goizean montatu didana. Bale, bai, gero dituko dizut. Sorpresa emango diot orain. Bale, aio. Bidaia? Maitia? Hori bidai madarikatu da. Ikaldudan guztia ematen ezartarako beti bezala.
Gutun bat ekartzera etorri naiz, eta... Beste batekin zeundela uste nuen eta... Banekien. Banekien azkenean hanka sartuko zenuela. Beti bezala, Joseba. Bale, bai. Desastre bat naiz. Eta hanka sartu dut beti bezala. Ez naiz zu nahi zenukeen printzea. Baina akaso printze hori existitzen da? Ez! Ez! Eta bai. Igel bat naiz. Baina zure igela naiz. Eta inor baino gehiago maiteko zaitut. Aukera ematen badidazu, noski. Enuen inoiz espero eguneroko bat idatziko nuenik. Egia esan, ez dakit zergaitik ari naizen idazten. Suposatzen dut nire sentimentuak kanporatzeko bide bat izango dela. Niretzat eginiko neska zen. Perfektua, maite ezin hobea zen. Ikusten nuen bakoitzean, bere alboan egotea besterik enuen amesten. Hain zoriontsu izan ginen, egunero elkarrekin egoten ginen, bazirudien ezin ginela balandu. Over the Rainbow abesteko eskatzen zidan etengabe. Gure abestia zen hura. Ezin du gehiago. Maite ez banau zergaiti deitzen hau egunero. Erabaki hartuta dago. Madrilera noa. Maite ahaztu egin behar dut. Baina nola esango dut berari. Nire bizia da. Nire odola. Zergatik ez dunik horrelako mutilik aurkitu. Azkenean etxera bueltatu naiz. Madrilen gustora egon naiz, baina Maite botatzen nuen faltan. Etxeraltzean berari deitu diot, baina ezin izan dut berarekin hitz egin. Alejandrorekin zegoen. Alejandrorekin bai. Over the Rainbow? Jorge Sarasola. Munduko tipo gizajoena zara. Jorge Sarasola. Sarasola. Jorge Sarasola. Jorge Sarasola? Miren, bai, barkatu ordu betan ditzeagatik, baina galdera garrantzitsu badauka zuri egiteko. Kafea hartu, errealitatera itzuli eta txorakeri honekin amaituko dugu, Nerea. Aurrera. Egunon, zer hartuko duzu? Zaketu? Ia zer izan da. Ebaki bat, pasadez.
Jorgito. Berandu izan gara, Asai. 15 minutu baino ez dira izan. Ai, eta orain zer? Hurbildu eta zaparrada guztia bota? Oso irrebarre polita dauka. Zertatan, hasi adi dane, bengo. Barako mesedez? Ebakia. Soldaduzka dela eta, urte bat idatzi gabe egon ostean, egunerokoa berrartzen dut. Soldaduzka. Kaka. Ezin da nire Jorgitorena izan. La? Kaixo. Ze jarriko izut? Ebakia, mesedez. Bai, gutxe. Barkatu, zure izena Jorge da? Bai. Jorge naiz. Eta zurea? Nerea. Barkatu, netxirori bai? Zer, lan? Bai, beharreko. Ni irakurtzen ari naiz. Soldaduzkaren inguruan. Zerokeria, Eskerrak zea libratu nintzela. Ez asko gati, ez pentsa. Zer, Jorgito? Kafeak ez dira jo bakarrik zerbitzatzen, Bai, lasai, banoa. Jorgito deiten hau. Bera ere Jorge baita. Jorge? Bai, Jorge. Bere izaera gustatzen zait, eta ez bere fisikoa. Baina zenbat urte ditu. Ez dakit, asko. Miren, lasaitu, ez dut berarekin ezer nahi. Aber, Nerea, eguneroko triste batela. Begira, Miren, ezin dut hitzekin azaldu. Baina berarekin hitz egin beharra daukat. Bueno, ez zaitut ondo ulertzen, baina tira. Ziur bera dela? Agenda berea da? Ba, ez dakit. Eta horrexegatik mesede bat eskatu nahi dizut. Tira bota. Bihar arratsaldean, dei galdu bat egiten dizudanean, deitu, mesedez. Zertarako? Bihar azalduko dizut, plan badaukat. Eixo, Jorges. Eska. Ze, betikoa? Ebakitxo bat? Jakina. Eta, zer moduz, Jorge aitatxo? Oso ondo. Egun osoan tabernan sartuta. Zer dengo diogu ba. Bueno, hau nere kontu. Joder, horrela taberaren porrota baina ez dugu zekarriko, Jorgito. Zaude isilik. Ez duzu hartuko, ala? Ez, lasai. Zer hori txapen politak ekartzen dizkidan abesti honek. Bai, oso polita da. Zarra, baina beti gustatzen den horietakoa. Zarra? Jode, zarra. Nire aitak erakutsi zidan abestia. Zure aitak? Bai. Gainera amodio kontuengatik zuen gustokoa. Hala kontatu zuen behintzat, Jorge gure patriarka. Baina zure aita ere Jorge alda. Bai, familia honetan ez dugu guro austeldurik izaten izenekin. Irtila dela? Eguardion guztioi, eguardiko ordu bat gutxi da. Gaur igandea da maiatzak 27, udaberrian gaude. Eguzkia dago eta beroa 20 gradukoa da. Gaur, Canterburyko Agustin deuna da. Gaurko menua hau da. Fideo sopa, tomate, atuna eta esparraguan ensalada.
Bueno, lasai. Bai. Ziurnago kontratua sinatuko dutela. Bai, baiet. Dena ondotarako da. Laster arte. Hemen txematilea. Osa. Kaixo. Kofe, please.
Bai, Joseba naiz. Bai. Eta ze? Ondo joanatzen kongresoen osteko besta. Kabroia. Ederki. Bueno, esan bezala. Bihar berriro dituko dira, bai? Bihar ondo izan. Aio. Pedau.
Bart Joseba Aranbarri, enpresaria hilda aurkitu dute bere etxean. Informazio ofizialen arabera, tiro bat eman diote buruan, baina oraindik ez da argitu bere hilketaren arrazoia. Bi hauek beti berdin gero, Lenguan ere esanien beratzi, baino lehenago etortzeko talperrik. Bakizu nolakoak diren, beti etortzen dira berandu. Hemen arau batzu ditu bete beharrezkoak. Eta beraiek ez dira gutxiago izango. Ara, naskatuta naukate, zarra hauen umekeriek. Agian zerbait gertatu zen. Gure guardia, Moskora Franco, eta gainera, Zozera. Ospa, hauen ere kontu. Ea maja, ze! Ondo pasatuko zenuten ez da? Nik bai? Ba, bukatu zaizkizu zuen txorakeriak. Azkenengo aldiz apaldu duzu eger kalea. Rosario. Tori propina eta dio. Sobornoarena gure artean geratuko da. Intimitatean. Bixentek, ni errespetuz tratatu gero, Abai, Bixente, zakurren bustan atente. Hau dekakurre hau. Primitiva hartu alde. Ez. Primitiva. Ez. Aste. Primitiva botatzen. Astu bizimodu horretaz. Esan izuen debekatuta daukazula kalera atatzea. Tarteko eskorra izango da, neska. Lan hobea duzuentzat. Segi barrura. Aizu polita indezun, Tomas, ordoka. Eta zuen pixkat atentzia, Eta gogoratu, datorren igandan Nuestra Señora de la Merced eguna dela. Eta mezara joatea derrigorrezkoa dela. De interview. Bueno, yo creo que está bien ella, está guapa. Y luego creo que está guapa. Ari pilota partidua, coño. Ei. Hemen agaltzaletan salbam ikusten dugu, Las comparaciones son odiosas. En este caso... Joder. Guazemak, Tomás, guazemak. El que lo que quiero decir es que yo... Calvin. Lasai, Tomás, gelan oraindik pakete mordua badi hau eta. Bai, arrozoidek.
tabaku Bertoldek. Tabaku bat, Tomas, tabakua. Bai. Mikauin! Guazen, Tomas. Guazen, mai. Putaz egin hori. Ara nundan, gure tabakua, Tomas. Kauen. Gure gazte garaian ezautu behar du, etzian olako barre aluik egin. Kartzelan sartu minutenean, zineinean, Nola berretzea olako leku izapalduko. Eta haren gauden, kartzela, dekau, kartzela. Hemen pasa behar ditu, gure azken urteak. Eta zein goiu? Zein gauden, hendik aldin behar dira. Ies egin behar dira. Bai, noa. Perrinziok, noa. Aurrena aldegin. Erabiko dio, no? Gogoan izan. Frankon garaietan, azkenin bat ere beldurrik. Hau izan, sartuta beldurtu. Baina, ze baldera hori, beldurrak inda. Aldin barri. Zertan nahi eiz? Tomas, hemen gaudek. Hemendi joango gaituk. Tiki, jangela ondotik. Eta Rosario, erizainak, agureak, senideak. Adiskide! Hemen ez diagu arazorik! Baina honetako behar dizke hau, ispilo txiki bat. Zeloa? Zeloa. Hauek? Eta moketa. Moketa? Bai, moketa. Horrela, San Pedro Nolasco eta bere fraideek Bugazabandre eta gidaritzat hartu zuten Nuestra Señora de la Merced. Jesusen espiritualtasunetik hartu zuen askatzaile izaera, eta libre izan nahi zuten pertsonen erreferente bilakatu zen. Oto hitz egin dezagun beraz, haren omenez. Gatibu direnen salbatzailearen omenez.
askatasunaren usaia, Tomas! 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 Tomas. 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 Eskerrik asko. Zuri agur. Ez jarri horrela, ez dut nahi egin.